mila behatzen da laro gaita magoz turtian, ere kasuan. Euskaldunon egunkarian nengoen orduan biharrian. Eta, bueno, orduan txe artikulo batzuk eta prentzan eta agertzen zian lehenengo zantzua, gauza badago, internet izenekua. Eta hori gogoratzen dut, eta laroita amaseiko edo laroita amaseiko amaieran, edo laroita amaseiko lehenengo asteetan egin eban erreportaje bat egunkariaren txako interneten inguruan. Eta, bueno, ba, erreportaje bat egitea izan zen, deskubritzea zer zen, eta lehenengo pues demagun interes periodistiko bategatik hurbildu nintzala, baina gero tresnak engantzatu ninuela. Osea, gaina ordan enteratu nintzen, egunkarian egon bazegoela internet. Internet konexioa bazegoen, informatikoak bazekien. Bazeukan, berak internet konexio bat. Berantzako, eta bidaltzeko eta jasotzeko, baina ez pentsa, esan konexio telefoniko bat, esan hola informazio trukerako tresna bat, baizik eta komunikazio fisikoen alorreko gauza bat zan, informatikoarentzako, eta hari esker jakinean, bai, baukau kontu bat. Eta alatxe hasi nintzen ni kontu gura erabiltzen, eta modemak ezautu nituen internet baino lehenago ere, bai, nire lehenengo kasetari lana izan zen egin egunkarian, Eibarren zegoen delegazio bat. Eta orduan ere ordenagailutik bidaltzen ziren konexio telefoniko zuzenez telefono batetik bestera. Ez, ba, faxak zegoazen moduan, ba, lehenengo modemak hola transmititzen zituen. Arraroa zen, guk artikulua bidaltzen genuen eta han irtetzen zen fotokoposizioko egineko fotokoposizio mailan izaten zen imprimatuta ja. Eta orduan etzegoen etzan quark bezala ikusten duzula pantailan zen agertuko da, baizik eta matematikoki kalkulatu behar genuen tipometroarekin eta reglarekin ze itxura aukiko zeban papelian. Eta orduan bidaltzen genuen hori testo hutsez, baina papelian urten arte ezin jakin ea asmatu ote ginuan neurrisekin. Eta enmodemetik hori bialduta gero, fotokoposizio mailan irtetzen zen papela kimikoki prozesatuta gainera, eta esaten zozkuen, bai, ondo urten dago, edo moztu berriro idatzi behar da titularra, tal, orduan, telefonoz kontatzen zezkuen zelan urten zen, jakiteko guk zuzendu beharretek ginoan, hori modemen bitartez egite zen, bai. Tesi bat egiten hasi nintzen, egunkaria laga eta doktoratutza kurtso batzuetara joan nintzen joan dan gizaldiko azkenengo urtietan. Eta tesirako aukeratu neban gaixa, laroita mazortzisan edo, euskararen lehenengo urratsak interneten horren inguruan hasi nintzen ikertzen, informazioa bilatzen, dokumentatzen bebai, eta tesirako materiala biltzen jardunean aldi berean, ba, bueno, ba, burua berotu neban, hemen gaur nerekin bazkide eta lagun eta lankide ditudan pare bat lagun egin, eta batez izan alde batera laga eta enpresia sortu ginoan. Horixe da egin ginoana. Izena gitxienekoa da, supositorio baten izena emoten dago. Prospekto baten ikusi zeinken, ez? Kaja baten... Kodegoa eta sintaxia, ez? Ideia batekin sortu ginoan, ondela hamaika borte, 2000 garen urtean. Eta zen, ba, hizkuntza teknologiekin zehoz ere egin, ez? Bereziki, interneten, pentsatu ginoan, Euskal Herrian, egongo zala preminia eta aukeria biharra itxeko, webgune eleanitzak sortzen. Ezinbestean, euskaraz eta gaztelaniaz aldi berian funtzionatu beharko zen, webak beharko ziala. Hori teknika jakin bat zala, deskubritu ginoan, horretan trebatu ginen, eta horretan lan egiten hasi ginen, ez? Eta izena, pixkat, softwarra eta hizkuntzaren komponente bitxak lotuko zituen izen hori asmatu genduan, ez dakite zuzenen adan, baina bueno, ala urten zeban, ze bialtzen dira orduan behintzat izenak bialu behazian zerrenda baten, ez dakit Madrigo erregistro batera, eta jarri behartzen duzen hiru zerrendan. Eta lehenengoa onartzen ez bazotzuen, ba, bigarrenak ingeratzen zinean, eta izatez lehenengoa ez eskuen horren hartu, eta bizko ezinta zen bigarrena, eta bueno, horretxekin. Lehenengoa ez bazan, bigarrenak ingeratzen zinean. Haria kuidauz. Bueno, guretako lehenengo urteak izan zian, lehenengo bezeroak eta lehenengo proiektuak egiteko urteak.
sustatu 2000-garren urtean sortu genuen Euskarazko Lehenengo bloga, 10 urte beteko ditu aurten. Gogoan ditut Lehenengo bezeroak izan ziala Baldonostian topatu genduzen hurbileko batzuk neurri baten esateko, bagera Euskaltzale elkartea eta Euskararen patronatua. Oraindik gure teknologiarekin funtzionatzen duten webgunek webguna dauzkatenak, bagera.net eta euskaraz.net. Lehenengo proiektuare ezagunak bihurtu gintuzten euskarazko komunikazioaren munduan, nolabait esateko. Gune lanitzak egiten ere ona ginen orduan, ez esango nuke. Gaur egun gehiago dakigu, baina orduan teknika eta praktika oso gitxi garatua zegoen, eta guk nahiko txukun asmatu izan genuen euskarazko eta euskaraz eta erdeaz aldi berian funtzionatzen zen webarekin, ez? Hori izan zen, ezintasen lehenengo fasia, esan da egun 2003 edo 2004 urte arte, ez? Edo 2003 eta 2004 urte inguruan, hasi deskubritu genuela beste tresna batzuk hasi zian irtetzen interneten. Nik uste dut bereziki importantiak izan zirela Bloglines, RSS batzaile bat edo agregatzaile bat, eta Delicious bezalako tresna bat, edukiak etiketatu eta partekatzeko. Eta Bloglinesekin hasi ginen ikusten blogek, arpidetza sistema baten bidez jarraipena izateko aukera bazokatela, eta euskarazko blog kolektibo horretaz aparte, sustatutaz aparte, egon zitezkela aukera hondizak, egon zitezkela beste milaka, takin milaka edo egundaka abots berri sortzeko, ez? Euskal blogosfera demagun egituratzen eta urratz batzuek eman genduzen, ez? Eta Delicious bezalako tresna batzuk, eta Flickr behan digitxira, eta hortikan be hasi ginen ikusten interneteko komponente sozial batzuk, eta partekatze komponente batzuk, beste dimensio batzuk emotez etzela zareari, ez? Ez bakarrik webguneak izan zitezkela norberaren zerbitzu edo produktuaren leio bat, baizik eta webgune kolaboratiboak edo izan egin zitezkela, ez? Eta handik pare bat urtera, 2006 ez dakit, Taxania proiektuare sortu genuen, ez? Toki geografikoak partekatzeko plataforma bat, eta bueno, beste lan egiteko modu batzutan sartu ginen, eta software sozialaren inguruan gauzak egiten ordutik, eta esango nuke pixkat atento ginela garai hartan, eta orain bebago zela, eta horri esker interneteko teknologien eta produktuen eskaintzan vanguardia baten egoteko egon gauzela esateko eskubideakin sinisten duen modua. Egon gure buruaren propaganda. Gatxa da, nik uste dut komponente soziale horrek, egon jala 2.0 irautzarekin ikusten hasi ginen zenak, Bloglines edo Delicious esan gotzut, azkenengo iruzpala burteetan oraindik eta beste tresna batzuekin oraindik bidearkatu dira, ez? Eta aitatuko nuke Twitter eta Facebook, ez? Ni bereziki uste dut Twitter oso importantea dela. Informazioa partekatzeko tresna klabe bat dela. Eta horren gainean, igaz jarri genuen martxan proiektu bat, UMAP. Eta nik uste dut UMAPen hildotik gauzak sortuko dira oraindik ere bai, ez? Produktu horrek oraindik bidea daukala egiteko. Eta agian Facebooketik ere agian sortu ahal izango dira aplikazioak igual pixkate UMAP bezalakoak edo hori uste dut, baina horretarako Facebookek halako urrats teknologiko batzuk eman beharko lituzke, beren API-ak edo konexio puntuak pixka gehiago zabaldu, eta agarri zituzten gauza batzuk ondala urte eta erdi, baina segituan kendu zituzten. Nik uste dut blogosferaren inguruko komentario batzuk izan zirela, pixkate Angel Lertxundi gogoeta horretara eruan zebenak. Eta bai, eukidugu blogosfera bat
ez agian oso egituratua, baina bai, badago de blogari euskaldunak eta badago edukia euskera sortzen dana egunero interneten. Ez dakit lurralde oso zabal badan edo terreno txiki bat, zelai bat, hilor jentea, baina oraindik gehiago behar da. Angel Lertxundi hasi zen, bere zutabea bihurtu zuen blog, eta blogean irakurleak ere baditu, erantzunak jasotzen ditu, ez, baina hala ere zutabegilea da, papergile gehiago ikusten dut oraindik, komunikazio digitalaren egile baino, pentsatzen dut berak onartuko lukela hau, eta helio gela pegari jarriko definizio honi, ez dut esaten gainera modu negatibo baten inundik inora. Baina uste dut Lertxundi berak eta beste batzuk ere oraindik eta digitalerako salto handiago bat momia da bela. Dagoeneko komunikazioa belaunaldi gazteena eta etorkizunekoa eta geratzen dena hemendik aurrera, neurri handi batean digitala da, eta kulturaren biderkatzea eta kulturaren transmisioa ere da digitala eta neurri handi batean birala eta soziala. Facebooken, Twitterren eta blogetan, eta hor biderkatzen da eta hor sortzen da benetan gaur egunean kultura. Orduan hor behar ditugu sortzaileak.